www.lavoce.info. Poliziaz beteta zodela argitu zen eguna. Berriro ere, ametsi zailak azpikeriaz eta gauez etorri ziren horren beste esfortzu, eta maitasunez altxatzea lortu genuena suntxitu eta hiltzeko asmoz. Gaur eta hemen, lehenik eta behin, Nafar gobernuak Maravillas Gaztetxearen aurka burutu berri duen azken erasoa eta bereziki, askira esatera ausartu direnen eta espazioarekiko elkartasuna erakutsi dutenen aurkako indarkeria eta errepresioa salatu nahi ditugu. Eraso berri hau ez da Maravillas Gaztetxearen kontrakoa bakarrik izan. Aldezarreko auzokide guztion kontrako erasoa izan da. Hainbat belaunatik itxita ezagutu duten eraikin baten aurrean auzokideen parte hartzea sustatzea privatizatzea alda? Jakina da ez, eta ozen eta argi diogu. Jabetza pribatuaren aurrean orain eta beti kolektibizazioa. Jotake irabazi arte. Maravillas herriarentzat.